Kaixo, Asier Santiago naiz, kirolego kituaren Euskal Federazioko teknikaria, eta kirol konbentzionalak kirolego kituarekin duen ezberdintasun nagusia, klaseak dira. Hau da, kirolariei atxikitzen zaie beraien desgaitasun mailaren arabera klase bat. Orduan, desgaitasun handiagoa duten pertsonek, desgaitasun handiagoa duten pertsonekin egiten dute lehia, eta desgaitasun gutxiago dutenek, desgaitasun gutxiago duten pertsonekin. Hiru kirol modalitate daude kirol egokituan bakarri daudenak, hau da, desgaitasuna duten pertsonek bakarri praktikatzen dutena, eta hauek dira, slalom, golbol eta botxa. Kirol konbentzionalean gertatzen den berdina, Espainiako txapelketa daude, munduko txapelketak, Europako txapelketak, eta baita ere joku paralimpikoak. Datorren joku paralimpikoak Parisen egingo dira, 2024. Urtean, eta 23 kirol modalitate egokitu egongo dira bertan. Beraz, jakinarazten dizuegu, desgaitasun bat izatea ez duela esan nahi kirola ezin duzunik praktikatu. Beraz, ez da zailtasun bat, baizik eta oportunitate bat zuen eguneroko bizitza hobetzeko.